gaude, ogiaren festa ospatzen ari gara, urten bigarren edizioa, eta gurekin Markel dago orain, txirrikleta taldetik. Bera kontatuko digu pixka bat txirrikleta taldeak zer egiten duen, eta gaur nola parte hartzen duten ogiaren festan. Egunon, Markel, eskerrik asko gurekin egoteagaitik. Bueno, kontaigu zu apurtzu bat zer dan txirrikleta. Ba, txirrikleta proiektu bat da, zerotik sortu genuena, eta bizikleta, oza, jendea erabiltzen ez dituen bizikleta hartzen ditugu, eta gero pues, berriro egiten ditugu beste berri batzuk, eta gero ematen dizkiegu bizikleta bat izateko aukerarik ez dutenen pertsonei. Ze gure helburua da, zazpigarren distrituko pertsona, oza, ume guztiak bizikleta bat erabiltzea. Helburu hori oso helburu zabala da eta zaila, baina bueno, pues pizkanaka pues hainbat bizikleta ematen ditugu eta oso ondo. Vale, oso ondo. Eta gaur zer egingo duzu ogiaren festan? Ba, guztia zizen ze hauetako bizikleta asko beste bizikleta batzuk sortu ditugu, adibidez, tanden bat egin dugu bizikleta bat manillar bat izan ordez. Dauka volante bat, eta pues, ezin duzu ibili, eta gero daukagu triziklo bat, eta tramankulo horiek pues, jeitzi ditugu umeek ikustera, eta, bueno, eta gero zirkuito bat egingo ditugu, zirkuito batzuk egingo ditugu, eta agian lasterketa bat, baina motelen lasterketa bat. Ze aurrenen helburua da, eta irabazten du, helmugara azken ailegatzen dena. Eta horrela ba umeak pues, guztiz, oza, ez dira erortzen eta horrelako. Vale, ba oso ondo. Ba oso ondo pasa eta eskerrik asko. Vale.